Ni egin nuen arte ederrak, eta bueno, gero hasi nintzen taberna batean lan egiten, eta bueno, ez pentsatu nuen ez naiz egongo beti hemen taberna batean, eta pentsatu nuen master bat egitea, artearekin erlazionatuta, baina bueno, azkenean topatu nuen hau bideo-jokoekin, artea egiten, baina bideo-jokoetan, eta horra sartu nintzen. Dira 2-4 hilabetetan, arteko talde bat eta programazioko talde bat elkartzen gaituzte eta guztien artean egin behar dugu bideo-joko bat. Gure ideia bazen joko zail bat egitea, pentsatu behar duzuna, eta askotan gauzak gaizki egitea ikasteko eta berriro ondo egiteko guztia. Baina azkenean, azkenean jokoa heldu behar da jende askotarako, eta orduan zailtasuna nahiko murriztu dugu. Geratu da erdizka. Zuzara vampiro bat, txikitsu bat, ume bat, vampiroa, eta esnatzen zara kripta batean, ez dakitzu gertatu den, eta saiatu behar zara zure aurka datozen pertsonaiak, zu izan zaitezke espektro bat, orduan espektro formarekin hartzen dituzu beste pertsonaiak eta haiek kontrolatuz puzleak bete behar dituzu. Non jarri zure aurka datozen pertsonaiak, ez dakit, ona igo alzara, ez ara ligo, ez dakit, gauza guzti horiek kontuan izatea. Gero, paperean oso polita da guztia, baina joaten zara programatxaileen gaina, eta esaten dute, hau agian ezin egin, hau ez dakit zer, eta hor dago borroka. Jokua da guztia 2 dimentsiotan, eta daude 2 motako animazioak, tradizionala, guztia marrastuz, eta bestea da, erabili dugu Spine, eta da zu jartzen dituzu ez dakitzen bat marrazki, eta horiek mugitzen dituzu. Agian daukazu horlan besoa, eta hori hola mugitzen da bakarrik. Eta, ni gehien bat egin dut Spineen partea, bestean oso gutxi egin dut. Azken finean, edozein bideo-jokotan, zu egin behar dituzu ikusten dituzun gauzak, eta hori azken finean artea da. Tetrisa jolasten baduzu, dira karratuak, baina egin behar dira, norbait egin behar ditu karratu horiek. Eta beste motatako jokotan, ikusten baduzu pertsonai bat ultrarrealista, norbait egin behar du hori. Guztian dago norbait artea egiten.